Labayru ikastegia berbaz berba, Eguzkiren ahotan. Astoa eta gainekoak. Etxeko piztien gainean, hainbat esakune eta errefrau dagoz euskeraz. Baina astoaren gainekoak dira nagusi danen artean. Baserritarrak beti izan dau astoa lagun eguneroko behar eta zereginetan. Bendejea eta esneak herrira bajatzeko, bueltan errekaduak etxera eroateko, ganadu jatekoak egiteko, edo basotik egurra igaroteko. Behar astunetarako erabilten izan da. Eta hortik dator, ahalegin fisiko handia eskatzen daben jardunei asto beharrak esatea bizkai euskeraz. Zenbat biderrez entzun ete doguz edadekoen ahotan, makinatxo bat asto behar eginda gagoz gu baserrian, edo asto beharrak egiten kantzauta nago ni, eta antzekoak. Astoa, beste alde batetik, ezjakintasunagaz eta moztasunagaz lotu izan da beti. Asko dakianagatik, asko jakina dala esaten da euskeraz. Ostera, bere burua gauza handitzat daukanari, baina erdiripe ez dakienari, asto jakina. Eskola gutxikoa edo ez jakina danagaitik sarri entzuten da esakune hau. Gure kortako astoa baino gutxiago daki horrek. Eta ustea edo dudea erakusten dauanari, hauxe erantzutea. Seiretan datorrela pentsetan dot, pentsau, pentsau, astoak egiten dau. Buru gutxigaz eta ondo pentsau barik jokatzen dauanari be, astoa edo astokilo hutsa dala esan ohi jako, astakeriak esan edo egiten dauzalako. Non horgaitik, motza baino motzagoa dala esateko, konparazio zelebreak egiten dira astoaren hatzea irudi hartuta. Astoaren popea baino motzagoa izan, edo astoaren uzkia baino motzagoa izan. Edo honako esaera hau be bai, astoa zaldiz jantzi arren, beti asto. Zaldia, astoa baino animalia ederragotzat hartu izan da beti, baina mandoagaz alderatu ezkero, astoa arean baliokoagotzat hartu izan da. Horren erakusgarri dugu, erderazko, ir de Guatemala a Guatepeor esamoduaren pareko dan asto joan eta mando etorri errefraua. Horren antzeko beste esaera bat be bada, irabazi ustean negozio txarra egiten dauanagaitik esaten dana edo zeozertan txarragora goazela adierazoteko. Ederra hein jok, astoa saldu eta mandoa erosi. Hainbat esakune dagoz astoaren inguruan eta gehienetan kontzeptu negatiboei lotuta. Baina esaera zaharrak dinoan moduan, astoa beti asto. Genio y figura hasta la sepultura. Labayru hiztegiaren eskaintza izan duzue. Zeuen oharrak hiztegia a labayru.org.